Bietako zer zer badago. Agian iruzur batean funtsatutako krisia delako. Niruzte onartua dago edo onartu dugu guztiok edo behintzat boterean egon diren guztiok ekonomia egiteko eredu bat dagoela dela eredu kapitalista eta hortaz horretan funtsatuta politika egin da edo gizarte antolatu da eta funtzionamendu horretan funtzionatzeko era horretan antolatu da gizartea. Nik uste dut horri lehen da biziko arazoa dela. Eredu ekonomikoak, eredu politikoa determinatzea edo baldintzatzea. Hori da lehenengo ez iruzurra, baina ez iruzur maltzurra, agian iruzur kolektibo ekonomia mugitzen diren lobby ugari eta hoiei eteteko edo mugak ez aizkio jarri. Orduan horretan aritu behar gara politikaren esparrutik.